Euskadi Askatasuna, Organización Socialista Revolucionaria Vasca, de Liberación Nacional, desea mediante esta declaración dar a conocer su decisión. 2011an Euskal Herriko politika hankaz gora jarri zuen iragarpen honek. ETA ha decidido declarar un alto el fuego permanente y de carácter general, que puede ser verificado por la comunidad internacional. Este es el compromiso firme de ETA con un proceso de solución definitiva. Urte berean, urrian, armak utziko zituela ere iragarri zuen erakunde armatuak. Ordutik, gauza asko aldatu dira Euskal Herrian, baina oraindik ere astero oihu hauek entzuten dira gure kaleetan. Egia da. Nork pentsatuko luke etak bere jarduera amaitu eta ia 15 urtera oraindik horrela egon behar ginenik. Benetako bake prozesu bat eman ez denaren adierazle garbia da dudarik gabe. Hala ere, lortu zen gobernuaren aldetik zegoen bloke egoerarekin amaitzea, eta hainbat eragile eta norbanakoen lan eta adostasunei esker, hemen gaude. Urrats garrantzitsuak eman da, batez ere azken 3 urtetan. Garrantzitsua da orain arteko bideari erreparatzea, are garrantzitsuagoa dena, egiteko dugun bidean geratzen den zatian arreta jartzea. 34 urte bete behar izan dira urruntze politika ankerra bertan bera usteko, beste hainbeste urte behar izan dira ia preso guztiak espetxeko lehen gradutik, hau da erregimen itxitik ateratzeko. 2023 urteaz geroztik hortaz aurrera pauso nabarmenak egin direla onartu beharra dago. Eta sareren iritziz orain gehiegi luzatu den eta sufrimendu handia eragin duen prozesuaren azken txanpari ekin behar diogu. Izan ere, preso islari eta deportatuen etxeratzea prozesua gauzatzeko salbuespenak mantentzen dira eremu politikoan eta legeen arloan, salbuespenak ez dira desagertu eremu judizialean eta espetxeko tratamenduan ere salbuespenak daude oraindik. Hortaz, salbuespena indargabetu eta lege arrunta aplikatu. Preso guztien gradu progresioa ez da berdina izan behar, baina denei irizpide berberak aplikatu behar zaizkie. Eta egindako bide honetan, emandako urrats bakoitzean, lan eta indar erakustaldi handiak behar izan dira. Espetxe politikaren aldaketa hainbat gakoren baitan eman da. Honaino iristeko ezberdinen arteko akordio zein adostasun eta kaleko mobilizazioak ezinbestekoak izan badira ere, ezin zaigu eskapatu politika instituzionalean eman diren indar korrelazioek aukera eman digutela konponbidearen norabidean urrats garrantzitsuak emateko. Espetxe politikaren norabidea Espainiako gobernuaren esku egonda, eskuina eta eskuin muturraren beldur dira zaren, baina datorrenari aurre egingo zaiola ere argi dute. Ez dakigu zer pasako den. Guk espetxe legedi arrunta aplikatzea eskatzen jarraituko dugu eta zentzu horretan gure zeregina izanen da indarrak batu eta akordioetara iristen saiatu egoera honekin behin betiko amaitzeko. Egoera luzatzeak ez dio inori mesederik egiten eta sufrimendua mantenduz ateak ixten zaizkio herri honek hainbeste merezi eta berduen baketa elkarbizitzari. Hortaz, datorrenari eutsiko diogu. ETA está preparando su asalto al País Vasco y a Navarra, mientras sostiene a Pedro Sánchez. Que me digan que es mentira. Etak duela urte asko berekin bide armatua bertan bera utzi bazuen ere, batzuen diskurtso politikoetan oso presente dago. Si preguntan por tu novio dices ETA. Si preguntan por vivienda dices ETA. Si te hablan de sanidad o de la universidad, cualquier tema que te saquen dices ETA. Eta biktimak ere nekatu dira erabilpen honetaz, horietako batzuek presoen auziari konponbide bat ematea eskatzeraino. Maria Jauregi, etako biktima baten alaba. Benetan demokratikoa eta heldua izan nahi duen gizarte batek ezin die bizkarra eman beren bizitza berregin nahian dabiltzan eta gaur egun preso erbesteratuta edo exiliatuta jarraitzen duten pertsonen eskubideei, salbuespenezko lege eta zigor eta espetxe neurriak aplikatzearen ondorioz. Horregatik exigitzen dugu espetxe legedi arrunta aplikatzea. Pertsona horien eskubideak errespetatzen badira, gizartera itzultzeko eskubidea barne, hau da, birgizarteratzeko eta haien bizitzak normalizatzeko eskubidea, beti ere berriz ez errepikatzeko konpromisoa hartuta eta beraiek egindakoagatik sufritu zuten eta sufritzen duten pertsonekiko begirunezko jarrera zintzoa izanik, batzen gaituzten balioak indartsuagoak izango dira, justizia eta gizatasuna alegia. Preso, deportatuta edo exiliatuta dauden pertsonek gizartean berriro integratzeko aukera izan behar dute. Dudalik gabe urrats garrantzitsuak eman dira herri honetan biolentzia ezberdinak sufritu dituztenen errekonozimendu eta erreparazioan.
Ari dira pixkanaka urratsak ematen, eta uste dut norabide horretan jarraitu behar dela. Eta beti errepikatu dugun moduan, euskal preso ieslari eta deportatuen eskubideen defentsak ondoan behar duela indarkeriaren ondorioak jasan zituzten guztien eskubideen eta sentimenduen aitortza. Salbuespen politiken amaierak eta preso ieslari eta deportatuen korapiloa askatzeak ezinbestez jarrerak hurbilduko ditu, empatia berriak sortuko ditu, zauriak sendatuko ditu, mina sortzen segitzea inongo premiari gabe, edo nordela ere jasaten duena, iraganaren ondoriotako behin betiko konponbidearen kontra daudenen erantzunkizuna da, eta ez beste inorrena. Urtarrilaren 10ean, Bilboko kaleak betetzeko deia egin du Sarek. Gehiago ezin delako egoera hau luzatu. Konponbidea, elkarbizitza eta bakeari aukera bat eman behar zaielako. Gatazkaren ondorien konponbiderako geratzen zaigun azken zati hau beharrik gabe gehiegi luza ez dadin, euskal gizarte osoari dei egiten diogu beraz, ez? Egin dezagun bide hori elkarrekin, atxikipen ideologikoak alde batera utzita, ez? Egin dezagun apustu konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren alde. Urtarrilaren 10ean bete ditzagun Bilboko kaleak beste behin ere preso ieslari eta deportatuak etxeratzearen aldarriarekin. Kaixo lagun, herri mugimenduari ahotsa ematen jarraitzeko egin zaitez bazkide.